Bueno, kaixo eta guardian guztioi, mila esker Kaixo, konektatzeagatik eta gurekin tarte hau partekatzeagatik. Dalda Barea Zarra naiz eta mugimendu egitasmoko idazkaritza tekniko kidea naiz eta gaur nirekin hemen aritz ginea izango da dela Welk aplikazioaren garapeneko arduradun nagusia. Hemen gaude mugiment pausu erronka aurkezteko eta besteri barik horretan hasiko gara. Erronka honen helburuak hurrengoak dira. Alde batetik, herritarrek egunerokoan ahalik eta pauso gehien ematea. Jarduera fisikoaren maila areagotzeko eta horren bitartez osasun fisiko eta emozionalean onurak lortzeko. Beste helburu bat, orientazio zerbitzuen eskaintza handitzea eta diversifikatzea da, hori behintzat da gure helburua. Eta pertsona gehiago aktiboak izan daitezen. Hirugarren helburua, jarduera fisikoan zeharkako balioak sustatzea da, eta laugarrena jarduera fisikoa gailu digitalen laguntzarekin egiteko kultura bultzatzea. Orain azalduko ditudan gauzak gidan ere agertzen dira eta gero aritzek azalduko dizkigu aplikazioarekin harremana duten kontuak. Bueno, besterik gabe, guk sortu dugun hau erronka virtual bat da eta bertan EAEko jarduera fisikoaren orientazioa zerbitzua duten udalerriek parte hartuko duten liga virtual bat da. Bertan, 50 udalerrik parte hartzeko aukera izango dute. Udalerri bakoitza talde gisa jolastuko du edo lehiatuko da, eta parte hartzaileak, erabiltzaileak edo herritarrak beraien herriarekin atxikituko lotura egingo dute. Lehiaketa, lehen esan bezala mugikorraren bidez egingo da, eta bertan ematen dituzten urratsak neurtuko dira. Erronka honi hasiera emango diogu maiatzaren 19an, astelena dela goizeko 6etan, eta ekainaren 8an, igandean, gaueko 11:59 bukatuko da. Zan bezala, erronkak 3 aste irango ditu, eta gustatuko litzaiguke esatea jarri dugula maiatzean eta bilera gaur, azkenean izateko 6 aste, erabiltzaileak eta herritarrai difusioa egiteko eta izena emateko erronkan. Epe horretan parte hartzaileek beren urratsak erregistratuko dira eta lehiaketan parte hartu ahal izango dute. Erronka honek 3 fase izango ditu, esan bezala lehenengoa izen ematea, erabiltzaileak Welk aplikazioaren bitartez emango dute izena, eta hori gaurtik bertatik aurrera egiten hasi ahalko gara. Erronka ikusgai dago aplikazioan eta gure taldeetan izan ematen hasiko gara. Ondoren izango dira lehiaketako 3 asteak, non erronkaren hasiera datatik eta finkatutako amaiera datara parte hartzaileek haien pausoak erregistratu ahalko dituzte, eta amaiera edo itxiera eta ebaluazio bateko fasea ere izango dugu, non erronka bukatzerakoan emaitzen ebaluazio egingo da eta amaierako sailkapena argitaratuko da. Erronka hau komunitate osoaren parte hartzea sustatzeko diseinatuta dago eta pertsona guztientzako lehiaketa osasungarri eta irisgarri bat sustatu nahi dugu. Hau da, proposatu dugun erronka 50 udalerri hauei zuzenduta dago, baina ez dira soilik erabiltzaileak izen eman ahalko direnak, ez? Herritarrek ere parte hartu ahalko dute. Nork parte hartu alduen? 14 urtetik gorako pertsonak parte hartzaile gisa inskribatu ahal izango dira, mugikor aplikazioa erabiltzeko baimena eman dezaketelako. Azkenean, baimenagatik, bai. Eta parte hartzaile bakoitzak udalerriko orientazio zerbitzuarekin bat egin beharko du aplikazioaren bidez. Parte hartzea, lehiaketa udalerrien orientazio zerbitzuen artekoa izango da, honela, udalerri bakoitzak talde bezala lehiatuko da. Eta parte hartzaile bakoitzak pausuak modu individualean registratuko ditu, eta emaitzak bakarkako sailkapenean eta orientazio zerbitzuen sailkapen orokorrean isladatuko dira. Hau da, egongo dira 2 sailkapen, gero azalduko ditugun bezala. Zabalkunde hau egiteko edo izen ematea egiteko alde batetik izango dugu komunikazioa eta zabalkundea, eta horretarako zuekin partekatuko dugu gida eta nola izena eman, eta beste alde batetik orientazio zerbitzetatik eta udaletatik herritarrak parte hartzera animatzeko zabalkunde materialak, kartelak, flyerrak eskuragarri izango dituzue gaurtik aurrera ere.
Eta besterik gabe aritzekin utziko zaituztet. Apa, eguerdion danoi. Bueno, nire helburua hemen da apur bat azaltzea denoi zelan parte hartzen den erronkan ze informazio den garrantzitsuena erabiltzaileei helarazteko, bueno, inskripzio prozesua, pausuen registro eta dena izateko alik eta errezena, baina gero komentatuko dugun moduan, ere eukingo dugu espazio bat, gurekin kontaktatzeko une oro eta arazoren bat edo zalantzaren bat badago argitzeko, ez? Orduan, komentatutakoa, erabiltzaileen inskripzioarekin sartzen bagara, eukingo duguna da, lehenengo helburua da erabiltzaileak deskargatzea Welk aplikazioa, horretarako dituze hor bi link, dago hor beste link bat mugikorretatik klikatzen badugu zuzenean zabalduko digula gure denda deskargatzeko, edo gero kartel eta flyerretan ere eskaneatzen baduzue QR hori, zuzenean zabalduko dizuen aplikazioa. Behin deskargatu dugula, egin behar dugu erregistroa, erregistroan galdetuko digu, egingo dizkigu galdera batzuk, eta hor galdetuko digu nongoak garen. Ez hartu kontutan markatzen dugun udalerri hori gero orientazio zerbitzua duen udalerriarekin bat egin behar dugu beste prozesu batean, bale? Ez liatu dira bi prozesu aparte. Orduan, egin behar duguna da behin deskargatu, registratu, egin behar duguna da taldean izena eman. Horretarako joan behar gara erronketara, orain ikusiko dugu pantailekin, baina erronketan talde batera batu eta hor agertuko zarete 50 herriak zerrendan eta hor aukeratu behar dugu guri dagokigun herria. Behin hori egin dugula, egin dezakegu parte hartzea eta parte hartzea egin ahal izateko egin behar duguna da gure Welk aplikazioa sinkronizatu gure osasun aplikazioarekin. Bai Apple eukinda edo bai Android eukinda, bi modu desberdin dira orain azalduko ditugunak, bale? Hau da izen ematearen prozesua pausuz pausu, ezkerreko pantaila izango litzateke ikusten dudana behin erregistratu naizela, emoten diote erronkeen atalari, taldeen atala eta hor agertuko zaigu talde batera batu edo unetea un ekipo. Eta bertan, agertuko zaigu mugiment pausu erronka. Bertan klikatuta, zabalduko da zerrenda, 50 udalerrien zerrenda, eta hor eman izango dugu izena. Behin, izena emonda, komentatutakoa. Lortu behar duguna da, sinkronizatzea. Welk aplikazioa mugikorrean dugun osasun aplikazioarekin. Orduan, hemen daude bi bide. Bat, Apple dutenak eta beste bat, Android dutenak. Appleen kasuan, hau da prozesua, joan behar gara profilan esarpenetara, sinkronizazioa kudeatu eta hor agertuko zaigu Apple Health, konektatu. Emoten diogu konektatu eta agertuko zaizkigu bi mezu. Lehenengo goikoa, onartu behar duguna, eta gero hor Health jartzen duen lekuan, onartu behar ditugu pausuak. Eta hori jarriko digu gure gailua Appleekin konektatu dela. Hemen bakarrik eduki behar dugu gauza bat kontutan, iPhonea ezin da egon no molestar bezala, bestela ez zaizkigu agertuko notifikazioak ondo, bale? Holan apunte bezala. Eta gero daukagu Androiden bidea. Androiden bidean egin behar dira pausu gehiago. Eukingo duguna da, lehenengo guk jaba daukagu Welk deskargatuta, Welken registratuta gaude, eta egin behar duguna da Health Connect deskargatu. Hor hemen daude bideo guztiak, prozesu guztienak, azalduta, pausuz pausu, zer egin behar den, eta holan ere zuentzat errezago izango da, norbaitek bauka zalantzaren bat, edo dena delakoa. Orduan, egin behar duguna da, Welk, Health Connect, eta Health Connect konektatuko dugu mugikorrean daukagun osasun aplikaziora. Batzuk eukingo dute Google Fit, beste batzuk eukingo dute Samsung Health, Zep o Health, depende ze mobil marka den, eukingo dute hauetako bat.
Ez badaukate hauetako bat, alda hauetako bat deskargatu, eta hori egingo duguna da. Lotu Health Connectekin, eta Health Connect lotuko dugu mugikorrean daukan osasun aplikaziora. Vale? Eta hor daude, bideo guztiak azalduta, nola egiten den aplikazio bakoitzarekin edo mugikor marka bakoitzarekin nola egiten den prozesua. Bertan klikatuta ikusten dira prozesu guztiak. Eta hori da, hemen Androiden bai da apur bat luzeagoa prozesua eta zalantza gehiago egon daitezke, orduan horregatik egin ditugu bideo gehiago azaltzen zelan konektatzen diren osasun aplikazio horiek Welkeraino. A ver. Oso ondo, Aritz, jarraituko gero galderarik badukazue, amaieran izango zuen denbora. Bueno, orain joango gara sailkapena eta sariekin, bai. Erronkak denbora realean sailkapen sistema bat izango du web aplikazio barruan. Bai, Aritzek komentatu duen liga horretan, hor asteroko ranking bat izango dugu eta pausoak gehitzen doazen denean, hemen irudian eskuman ikusi aldugun bezala, joango gara marra hori betetzen, bai. Orduan, sailkapenak izango dira alde batetik, udalerrien arteko sailkapena, talde bakoitzeko partaidetzaile guztien pausoak batuko dira eta marra horretan agertuko dira erreflejatuta, eta beste alde batetik egongo da banakako sailkapena, bai. Parte hartzaile guztien artean pausu gehien erregistratzen dituen pertsonen sailkapena. Era berean, sariak 3 sari ezberdin banatu ditugu, edo lotu ditugu. Alde batetik banakakoa, hau da, 3 aste horietan pausu gehien eman dituen emakume eta gizonezkoari, kirol denda bateko 75 euroko opari txartela emango diegu. Beste alde batetik, banakakoa baitxa, onartutako desgaitasuna duen eta pausu gehien eman dituen emakume eta gizonari ere kirol denda bateko 75 euroko opari txartela banatuko diogu. Eta gero, taldekako sarian, pentsatu duguna da, udalerri bakoitzak egindako pausoak zatituko dira taldeko partaide kopuruagatik. Bai, ze azkenean, honek 50 udalerriek ez daukate biztanleria kopuru berdina. Orduan hemen saria izango da, 30 euroko opari txartela emango zaie irabazitako udalerri horretako lehenengo 5 pertsonei, eta gero beste 5 opari txartel zozketatuko dira udalerri horretan parte hartu duten erabiltzaileen artean. Bai, pixkat ausasko opari izateko eta ez premiatzeko bakarrik gehien ibili diena, baizik eta parte hartu dutenak ere. Arauetan sartzen bagara, datuen berrikuspena eta kontrola. Azkenean, aplikazio horrelako erronka bat martxan jartzen den lehen aldia ez da, eta hemen idatzi ditugu arau orokor batzuk, ez? Adibidez, jarduera susmagarriak detektatzeko kontrol mekanismo automatikoak esarriko dira. Aplikazioak izango ditu. Ausazko azterketak egin ahal izango zaizkie erregistratutako jarduerei. Jakin kasu honetan eta Aritzek azaldu duen bezala, soilik erregistratuko dira pausoak mugikorra gainean badarogu. Bai, ezingo dira erlojuko pausoak gero lotura bat egin, ez ezer, soilik mugikorrarekin. Ezoiko edo iruzurrezko erregistroren bat antzematen bada, erakundeak eskubidea izango du urratsak ezabatzeko eta disiplina neurriak hartzeko. Ezin da erregistratu beste pertsona batzuek egindako urratsek, hori da, bai, zuk zure mugikorrarekin egindako soilik zenbatuko dira. Eta ezingo da baliabiderik erabili urratsak gehitzeko, esandakoa, ez? Adibidez, ibilgailu motordunetan edo txakurredan jarduera erregistratzea. Hau idatzi dugu gertatu dalako, ez daritz, ez da guk asmatutako ezer, baizik eta gertatu dalako, bai. Eta gero, ez betetze agatiko zigorra, alde batek izango dugu, urratzen registroan, edo ezein manipulazio iruzur saiakera eginez gero, pertsona ohartarazia izango da, puntuak kenduz edo erronkatik botaz, bai. Eta gero, berrerortze edo iruzur larrien kasuan, parte hartzailearen orientazio zerbitzuari informazioa helarazi, eta
hori, ez, zehazpena eman ahal izango zaizkio erronkaren sailkameraren barruan. Hau da, espero dugu inorrez heltzea puntu honetara, baina derrigorra dugu hau idaztea. Eta, bueno, gure partetik hemen usten dizuegu gidan ere badaude, esperientzia arina bermatzeko eta parte hartzaileek aurki dezaketen edozein gora bera konpontzeko baita zuek ere, mugiment pausu erronkaren harremanetarako eta euskarri teknikorako hainbat kanal jartzen ditugu zuen esku, bai? Alde batetik daukazue Welken helbide elektronikoa, beraiek izango direla azkenen euskarri teknikoa emango dizuetenak, ez? Gero bezaldetik dago webgunea eta azkenik baita, erabiltzaile batzuk kontaktatzen dute Instagram bidez. Ondo Aritz, beste... Bai, perfecto. Hemen kontuan eukin, aurreko esperientzetatik ere, pausoak sinkronizatzen direla, behin egin dugula sinkronizazioa aplikazioarekin, sinkronizatzen direla automatikoki. Pertsona sartzen denean Welken, automatikoki hartuko dizkigu gure konektatu dugun osasun aplikaziotik ditugun pausoak. Orduan zer gertatu daiteke? Pertsona bat egotea larun bat, igande, astelehen, astearte, sartu gabe aplikazioan, sartzen da asteazkenean, eta hartuko dizkio larun bat, igande, astelehen, astearteko pausu guztiak. Orduan gertatu daitezke pausuen sailkapenean gora bera holan. Nola izan daiteke Galdakoko taldea derrepente eukitea 1.000 pausu berri. Izan daiteke holako zozer gertatu delako, bale? Gertatu zaigolako jendeak galdetu digula horren inguruan eta jakin dezazuen ere. Bale, nire aldetik gustatuko litzaidak esatea, azkenean mugiment pausu erronka, aukera bikaina dela herritarra jarduera fisikoa modu ludikoan eta teknologia berriak baliatuz hurbiltzeko, ez? Orduan, udalerri bakoitzak bere dinamika propia garatu ahal izango duela honekin. Eta bai erronka honek marko bateratu eta erakargarri bat eskaintzen duela, ez? Herritarren parte hartzea eta motivazioa sustatzeko. Zer esan nahi dut? Azkenean, guk proposatzen dugu erronka bat, baina gero udalerriek zuek ere zabalkunde bat egin dezakezuela, honetaz baliatuz zeo zer ere sortu dezakezuela udalerrian, horretarako askatasuna ematen dizuegula, bai. Eta Aritzek esan duen harira, interesgarria da azpimarratzea eta ez dugu jarri hemen, baina zueri bilatzerakoan egongo da jarrita, azkeneko sinkronizazioa. Aritzek esan du pausuak aplikazioa bazara sartzen ez direla igotzen, orduan aplikazioa sartzeko azken eguna, ekainaren 9 izango da, astelena, bai? Hori izango da azkeneko sinkronizazioa egiteko data. Eta, besterik gabe, zuen zalantzetarako denbora emango dizuegu, eta eskerrik asko entzutagatik. Batek, eske zaitzuet ikusten. Eskerrik asko, Galdataritz. Gauzatxo bat, idoia naz, Durangaldeko mankomunidadetik. Mankomunidade moduan zelan egingo dugu, edo zelan egingo dugu zabalkunde hau? Bale, guk egin duguna da... Hori, sortu dugun ligan daude 50 udalerri, eta orduan, mankomunidadeko herri bakoitza da ligako talde bat, bai? Zuek mankomunidadetik egin aldo zuena da, karteleriaren zabalkundia, azkenean orientazio zerbitzuaren erabilera, ez? Hau da, mankomunidadea daukan orientazio zerbitzu horren, hortik erabiltzaileei zabaldu, lagundu aplikazioa geisten eta konektatzen, bai? Gero mankomunitate bezala esarete egongo ligan. Izango dira udalerriak. Ez dakit lagundu dututen. Bai, hori ulertzen dute, baina orduan da orientazio zerbitzutik egingo da zabalkunde hau herrietara, ulertzen dut. Bai, guk bi bide ikusten ditugu.
alde batetik, horregatik hemen daude orientatzaileak eta baita teknikariak, ez? Udaletako teknikariak. Orduan egingo dira zabalkundea orientazio zerbitzuetatik, beraie dituzten taldeetan eta aukera ematen, eta beste alde batetik udalak dute aukera, beraien kanaletatik eta beste edabide batzutatik ere jendeak parte hartzeko deialdia egiteko. Orduan, zuek ere egin alduzue, mankomunitate bezala. Guk egunean jarri aldugu, baina alaber bai, egin alduguna da, hemen Durango usteot ez dagoela sartuta, baina beste guztiei helarazi aldake. Hori da. Eta gure udaletxetatik egiteko aukera dagoela ere bai. Hori da, bai. Bale, zuen bialduko duzu orduan, nola, aurkezpen bat, edo zer bidaltzeko euri udaletziei? Bai, bialduko dugu kartel bat, non egongo dan QR-a sartzeko aplikaziora, eta baitza bialduko dugu udaletara eta orientazio zerbitzu guztietara, araudi gaurko aurkezpen hau, bideo guztiekin eta aurkezpen, azalpenekin. Bale, ez dugu, bai gunean jarri aldugu, informazio zerbitzutik, azkenian egin aldugu zabalkundea, baina hori naman jakin bai, makunide moduan ez gara joango, baina bai gure udalerriak parte hartu alizateko. Hori da, Idoia. Bale, eskerrik asko. Beste galderarik? Bai, no bai. Egun bai, ondan. Ni bai. Banaunka, Naiara, bota. Bai, barkatu, konduzitzen hori da biditxo igual jungo da batera bestera. A ber, sortu jatan du dieneri, da, taldien, talde barruen, herri barruen erronka hori, zelan, kontu, pasuko purue zelan hartuko zue kontutan. Hori kendana da... Dino, proportzionalki edo... Zera ez da bardine, Durango bat edo Zaldibar bat. Hori da, egongo die bizalkapen, bale? Bakoitzak gehituko ditu bere pausuak eta pausu horrek azkenian gehituko die bere udalerrira, baina gero, egiten da nien, zailkapena egingo da, herri hortan parte, eman dien pausuak, zati parte hartu duten pertsonak. Bale. Bale, bestelan, ez da izango justu da. Bale, ze gaur justo komentado tapur bat gainetik, erronkana da hori da lehenengo gauzie komentado destiena. Aquí somos pocos, claro, ez dakizen nahi, galdetuko, baina dinoni proportzionalki izango dela. Bale, eskerrik asko. Ez da ezer. Beste gane bat, parte hartu leike geuk, ala ez? Bai, ez da pertsona nagusiei bideratuta, ez da, herritarrak. Bale. 14 urtetik gorako entzako. Bale, eskerrik asko. Agur. Esan, Jose Mari. Bai, nire galdera zan, hasieraren izan dezue, kontaktu euki behar dutela herritar danak kirol orientazio zerbitzuakin. Herri batek publiko ite badu bere kanalitateko webgunen jarrita, gero ordia bai nahi ez, kirol orientazio zerbitzuakin ez du. Azkenen, beha moldatzen baldin bada, registratzen datu danak eta bestia, listo, ez? Hori da, gugun bai nahi duguna da, azkenean izan daiteke bide bat herritarrek orientazio zerbitzu ezagutzeko, baina ez da derrigorra orientazio zerbitzutik pasatzea erronkan parte hartzeko. Uste dugu orientazio zerbitzuak eta orientatzaileak papel badaukazuela azkenean zuen erabiltzaileeri laguntzeko eta ezagutzera emateko, baina herritarrak beren kabuz parte hartu nahi dutenak ere aske eta ongi etorriak gainera. Eta beste galdera zan, beste zailkapena zan, gaitasunan arabera egingoala zailkapen bat, hori aplikazioan bertan registratu behar dute erabiltzaile bakoitzak? Desgaitasuna dakaten noaz? Ez, hasiera baten ez du galdetzen. Hori, saiatu gara zailkapen berezi hori bultzatzen, ez?
Eta egingo duguna da zuekin, orientatzaileekin harremanetan jarriko gara, gerora. Osea, orduan, horiek bai izango liake, kirol orientazio zerbitzutik bideratu dianak, baina kanpoko bat registratu baldin bada, ez genuke hautemango pertsonari. Bai, Osea, momentuz... kapen hortatik kanpo behatuko. Bai, baten batek berak adierazten badu, kontua izango dugu. Ez dugu izan modua sistematizatuta hori aplikazioan bertan galdetzeko, bai. Baina, bueno, segurazki baten eskapatuko zaigula, baina nahi genion indarra eman. Ados. Eskerrik asko. Ez da ezer. Beste galderarik? Bueno, beste barik, izten joango gara, edozein galdera keska sortu ezkero, jakin orain, hori, 6 aste dituzuela alde batetik orientatzaileak izen ematen laguntzeko, eta baita udalerriek difusioa egiteko, eta bueno, hor daude harremantzeko bide ezberdinak, bai, eta gu besterik gabe, espero dugu aurkezpen honek lagundu izan egitasmoaren funtzionamendua eta helburuak ulertzen, eta bai gogoratu nahi dizuet, zuen orientazio zerbitzuek duten protagonismoa funtsezkoa izango dela ez, herritarrak erronka honetan parte hartzeko. Orduan animatzen zaituztegula badanoi parte hartzen eta jendia animatzen. Oso ondo. Eskerrik asko, edozein zalantza idatzi guri eta argituko dugu. Eskerrik asko, venga, agur. Eskerrik asko, bai. Agur. Bai, mi esker, aio. Eskerrik asko.